Nafarroako Enpresarien Konfederazioaren eta Merkataritza Ganberaren zeregina ezagutuko dugu HTaren mafiaren bigarren kapitulu honetan. Nafarroako Enpresarien Konfederazioa HTaren mafiaren beso betearazlea da. Patronalaren interesak zainduz Nafarroako langileen interesen aurka dagoen erakundea. Bere presidentea Manuel Piquer abokatua da. COEko batzorde betearazleko kide. HTaren aldeko plataformaren eledun eta Osasuna Futbol Klubeko zuzendaritza batzordeko kide. Klub honek, kasualitatez, bat egin du HTaren aldeko plataformarekin, bere zaleen aldarrikapenei bizkarra eman da. Nafarroako Enpresarien Konfederazioari gehitzen zaio Merkataritza Ganbera, HTaren mafiaren aparatu legala. Duela 34 urtetik ona, etengabe Javier Taberna Jimenez kapoak zuzendu du erakunde hau. Taberna klan ospetsuaren kide esanguratsua da. Espainiako marka ejertzitoren enbaixadore, Errumaniako orezko kontsul eta Espainiako arbitraje gorteko kide ere bada. Horretaz gain, Javier Taberna Kaneko administrazio kontseiluko kide izan zen, Opuseko unibertsitatetik oso hurbil dago eta Nafarroako botere elitearen funtsezko pertsonaietako bat da. Desjabetzaren aurrean HTaren mafia borrokatu. Otsaiako 21, larunbata, manifestazioa Iruñean.